Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongitorriak beste egun batez zur eta lur saio honetara. Gaurko saioa Larraldea Sagardotegian grabatuko dugu, Lekarozen gaude eta badakizue, txotx denboraldian gaude aspalditxotik, baino gaurkoan ikusiko duzue Jesus Angel Gartziak, Sagardotegiko nagusiak, berak hasieratik Larraldean sagardo ekologikoaren alde apostu egin zuen, eta ez bakarrik bertako sagarrekin egineko sagardoaz, baizik eta bertako produktuak ere ahalik eta hurbilekoak izaten, ahalik eta ekologikoenak, eta horren inguruan solastuko gara bai Jesus Angelekin eta bai bertara baztango produktu desberdinak ekartzen duten nekazari eta abeltzainekin. Saioaren hasieran esan dugun bezala gaurko honetan Lekarozko Larraldea Sagardotegira etorri gara, baztanen badakizue sagardotegi eder bat aurkitzen dela, eta bertako nagusia den Jesus Angel Gartziarekin gaude, berak eramaten du sagardotegia, eta horrelaxe ez, Jesus Angel txotx denboraldia hasita pasatu da hilabete baino gehiago, txotx irekira Nafarroako sagardogileena hemen izan duzen, eta ez dakit, nola doa denboraldia, Jesus Angel? Bueno, de momento vamos bien, la sidra va avanzando bien, el resto de sidreros también dicen que la temporada con estos calores, la sidra va bastante avanzada, la gente también se anima más, está buen tiempo y de momento, pues bien, nos podemos quejar. Zuk, Jesus Angel, zuek hasieratik Larraldea Sagardotegian postua egin zenuten ekologikoan zuen sagarrak ekologikoan ekoiztea eta sagardo ekologikoa ere ekoiztea, eta horretarako baita ere ez da aski sagardotegi batean sagardoa, baizik eta sagardotegira etortzen gara, sagardoa dastatzera, baina baita ere, sagardotegiko menua jatea. Zuk ere apostu egin duzu ez, hasieratik esan zeunen baztanen gaude, Larraldea Sagardotegia, eta sagardotegiko menuan sartzen diren produktuak, ahalik eta kilometro zero esaten den bezala, bertakoak ahalik eta gehien edo posible den guztia eta ekologikoa bada, hobe ez? Bueno, nosotros empezamos en el año 93 y pues apostamos por el producto local. La manzana tiene que ser, a ser posible, el año que hay, que sea local, de productores locales, en mucha nuestra. El queso, sobre todo, tiene que ser nuestro porque, pues bueno, somos productores en la zona de queso. Entonces yo aposté por el producto local y además por el ecológico. Entonces, desde el principio usábamos producto local y conforme se ha ido incorporando gente a la producción ecológica, pues hemos ido añadiendo pues el queso de Jaureguía, que es de vaca, que normalmente en las sidrerías suele ser de oveja o mezcla, nosotros lo diferenciamos de oveja de Idiazábal y queso Idiazábal, de oveja lacha, y el queso de vaca. Y la carne, que es parte fundamental, pues nosotros apostamos por la carne de aquí, que es vacuno de Navarra, de la cooperativa, y pues bueno, creemos que traer carne de Alemania, pues si no es estrictamente necesario, porque aquí no hay, pues yo creo que no hay que hacerlo. Imprescindible en la sidrería también la tortilla, ¿no? Dentro de la tortilla los huevos, pues hay buenos huevos en bastante, ¿no? Sí, huevos en cantidad. Y bueno, nosotros en cuanto ha habido un productor de huevos ecológicos, pues lo incorporamos. Entonces ahora nos sirve Dutarimuno, que hace en Nariz con huevos ecológicos, y creemos que es importante, aunque sean algo más caros, tenemos seguridad que no tienen medicaciones, ni tienen colorantes para darle color al huevo, ni tiene saborizantes, no tiene nada más que el producto natural y eco. Entonces pues lo hemos incorporado y las tortillas que hacemos sí son con huevos ecológicos.
Oso ongi, Jesus Angel, guk orduan gaurko saioan egingo duguna da, Baztango ekoizleak, sagardotiko menuari lotura dutenak, alde batetik tortillarekin Mikel Altzuart dutari menu arraultzak ekologikoaren inguruan solastuko zaigu, ondotik haragia bertako txuleta, Jokin Ramirez, aspalditik Baztango Behi Pirenaiko ekoizlea eta Pirenaika arrazako Nafarroko elkarteko kidea ere, eta gero gaznaren kasuan, utxitxia ardilatxako gaznaren errudun edo sortzaile den Ramon solastuko da baita ere, eta gaurkoan jauregiakoak, esne behi gaznakoak ezin zuten, hoiekin ingo dugu saioa, eta azkenean garrantzitsuna hori da, sagardo ona eta dastagarria edan baita ere, eta nola ez, zuek ere zuri esker lortzen duzuen sagardotegian bertako ekoizleak ekartzen dituzten produktuak geronek dastatzea. Eskerrik asko, Jesus Angel, denboraldi ona izan, txotx, denboraldia. Bueno, pues, mi esker, denri. Oraintxe Jesus Angelekin egon gara Mikel, eta postu garrantzitsua egin zuen, berak beti ere produktu ahalik eta ekologikoenak bere sagardotegi menuan sartzen, eta bertakoak noski posible den heinean. Eta menu bat, askotan, igual txoixo pixko janda, ondotik tortilla on batekin hasten da, eta baztanen arrautze aski honak ez, dutari imunokoak, arizkun goak, eta Mikel, zu ekologikoan hasi zinen hasieratik, ezaki sagardotegiarekin ze lotura duzu noiztikan? Bueno, sagardotegia beriunteko izanik eta sagardo ekologikoaren apostu eta sagarrak landatzeko apostu egin hasieratik, zautzen ginuen lehenagotik, eta ni neronek ere oilotegian han sagarrondo jarri nituen, gero balioko zutelako sagarroiek sagardotako eta oioen itzalendako, eta agierran unetere ekartzen dut sagarra. Berak behar balin badu benpin, nire sagarra ere ekologikoa da, eta hemen hurbilian ez dago arazorik ekartzeko, ez. Hori alde batetik, eta gero asmentatik ere, Jesus Angelek, egonda Nafarroako Kontseilu Ekologikoan, egonda urtetan, eta guk ere ekologikoan egiten dugu, ezagutzen gara nekazari eta beltzain bezala, ez gara horren bertze, gainera hurbilekoa, bailekoak izanik, eta asmentatik arrultziak ekartzen dizkiot, eta ongi hori da ideala, ez, beriuntekoa eta alden kalidade gorenekoa, ekologikoa balin badaube, eta nik uste dut hemen egiten duguna, bertzetokitan egingo balute, nekazalgoak hori beharko lukela, ez, pentsatzen dut, hasi dira urratsak ikeragarri ematen, oroar sagardoaren munduan, bertako sagararen alde eta gauzak egiten, hurrengo urratsa izan behar da, bertako abeltzainekin ere lan egitea. Eta zabaltzea, kanpotik ekartzen den txuleta hori gehienetan, hasi zabaltzea pixkat menu hori bertako aberen ekoizpenekin, ez? Nik uste dut ardia ere sagarronduekin ere ongi heldu dena berea dela, berta sagarronduetan eta hemengo belelazetan urte guztian hoekin egokitzen den animalia dela, eta nik uste dut haragi behiaz gain, ardi haragia ere sartu beharko litzatekela, eta pixka bat horrela aukera emango zitzaion, gero eta makurrago dagoen abeltzaintza sektorean aliantzak egiteko eta sagardotegietan haragi haunitz konsumitzen da, eta bertako izango balitz aiso ekiez. Hori da, ez, sagardotegietako txotxak denboraldiko kontua dugu, baina arrakasta handia izan du, eta jarraituko du izaten, oso preziatua da, baina balore gehigarri bat hartzen du, zuk diozu bezala, produktu guztiak bertakoak izan da, eta ekologikoak, badakizu sagardotien ordaintzen dela, baina jakiak ere kalitatezkoak izan da, are gustorago. Arrautzak ez, arrautza betiko produktua, oiotik atatzen dena, eta aski simplea, baina simple bezain goxoa, ez? Baloratzen da gaur egunen ere tortilla hon bat, ez? Beno, egiarran, sagardotegitako menu finkorren baitan dago bakallo tortilla hori, eta egiarran, bakalloa ez dakit nondik ekarriko duten, baina bederen
aldela tipula eta arroltzak bertakoak izan daitezela, ez? Eta balin badira ekologikoak isobe denendako, ez? Bertako ekoizle gehiago izanen gara, eta konsumitzaileak ere, badaki garantia goreneko produktua jaten ari dela sagarrotegi batean. Arroltze kasuan ezin freskoagoak izaten dire, Larraldean, ez? Badakigu baztanen bertan sagardotegia eta dutarimuno egonda, hori ere, gaigarri bat da, ez? Azkenean, nahi izaten dugu gauzak alik eta freskoen, alik eta hurbilen, eta hori dena lortzen duzu zuek. Bai, guri eskatzen altzaiguna da, gauzak ez loarkatzea, eta lana zuzen eta ongi egitea, eta gero hemen jendea etortzen denean, erran dezala, Jaguarrek ondok inauguratu zuenean erran zuena, ez? Zer gehiago eskatzen aldugu, ez? Egurrezko kupelak, bertako sagarrakin eginiko sagardoa, eta bertako jakiak eskaintzen balin badira, ekologikoak aldiren neurrian, zer gehiago eskatzen aldugu? Ez dakit. Umore ona, eta bazkalonduetan deno kantuz astea, eta sagardotegira etorri aldi bakoitza izan dadin festa bat eta esperientzia bat aztezina gastronomiko eta kultural aldetik, ez? Toki hauek elkartzeko tokiak dira, ongi pasatzeko, sabela bete eta abesteko, eta berso afaria direla, edo kanto afariak, edo bertze gisako ospakizunak. Iruña eta Iruñerrian ere, ikus entzule askok jarraitzen gaituzte, eta haientzako ere aukera polita, ez? Hiri batean bizi zara, nahi duzu pixu bat lagun artean, familia aldean, aisialdi batean, ateri kanpora, zer leku politagoa bazta baino, ez? Eta sagardotegi batean bertako produktuak dastatuz, plan polita izaten da beti sagardotegi, ez? Bai, lehengoan entzuten nuen batzuk ez zutela izan nahi euskaldun tipikoa, ez? Eta euskaldun tipikoa da sagardotegira joatea gustatzen zaigunak, garela. Eta nik ertenen, ni arraspozik nagola euskaldun tipiko hien multzuan sartuz, zen ni sagardotegietara alden gehienetara gaten naiz. Eta batez ere, beriunteko sagarrakin egiten dutenen hoien gana, ez? Batez ere, sagardotegi pixkat gure eredu izan dena, familiarra, bertako sagarrakin, eta gizortako sagardotegiak ez dira falta Euskal Herrian, eta gure agendak libro zendakun bakoitzean, ateraldi bat egitea gustatzen zaigu. Bereziki Nafarroako sagardotegiak, adibide bezala Larraldea, Lekarozkoa edo Linjurren Borda Lesakakoa, bai dire sagardotegi familiarrak, txikiak, nortasun bat dutenak, lurrari lotuak, Gipuzko aldera joan tenbagara, sagardotegiak dira ere, maila altuko sagardotegiak, baina beste ikuspegi batean, ez? Pixko bat sagardotegia denboralde hori gehiago masifikatua eta beste teki batzuk ateratzeko asmotan. Badago denetarikan ere, handago eskaintza oparoena, baina badaude Bizkaian eta Araban ere, eta Iparraldean ere hasi dira batzuk. Eskaintza oparoa da, mota guzietakoak, eta jakin behar dela da, noiz gan. Ez duzu gan behar jende guzia gaten den tarte horietan, gan behar duzu, sagardotegiak zuretako izango diren otordu horietan, ez? Eta horretarako ere badago aukera, gainera beraiek eskatzen nahi dira, batez ere nahi dutelako sagardoaren kultura eta sagardotegietako kultura hori asteburuetako eromen horretik atera, ez? Eta hori da zentzuzkoena, ez? Zentzuzkoena da, ez joatea mundu guzia joaten denean, joaten delarik. Osongi Mikel, zuri ere zoriondu gurean izateagatik, eta bereziki esku hartzen dituzun arraultze ekologiko onoiek egiteagatik, eta jarraitu sagardotegietaz eta txotxaz. Gozatzen, mila esker Mikel. Bale, venga, gero arte. Larraldea sagardotean jarraitzen dugu, eta pixka bat tortillaren inguruan edo arraultzen inguruan solastu gara Mikelekin, eta badakigu behar badezakit produkturik preziatuena sagardotegi ote den, danakonak bai dire, baina txuleta bera oso estimatu izaten da, eta gurekin dugu Jokin Ramirez, bera baztango abeltzaina, gartzain goa, eta Pireneik arrazarekin betitik lanean dabilen gizona, eta alaxe ez, Jokin, alde batetik Aspin elkartean sarturi zaude, abeltzain bezala, bestetik ere Aspin elkartean bokal edo juntako kide bezala zaude,
Eta hori da, ez, azkenean garrantzitsua da, ez, kalitatezko produktuak ekoizten dituzue, eta horiek baztanen bertan dastatzea garrantzitsua, ez. Bai, azkenean baztanen bertan, hemen Nafarroan eta iten den haragie eta ingurumenekin dauna lotuta, azkenean haragioiek nahiko ona dire, ez. Eta eta hemengo kooperatibekin lan egiten du ere bai, pentsuek hemengoa dire, eta oduen saoteiko menuetan sazia txuleta eta Pirineko txuleta ona da, ez? Hori da, baita ere, Nafarroako aretzea IGP-an ere, orain ja hasia da ere, ez? Pireneikoa zigilio berezi batekin agertzen, ez? Bai, Nafarroako aretzea, hoi lortu zen odena hasi zelaik eta historiure, ez? Behi eruen historiure, eta lortu zen hoi IGP hoi mantzakuten. Eta beti baginen, geren kezka hori ez, azkenan egunetik 80 eskas, 79 da Pireneikoa, zehainakoa, mestizoak eta limusin, erola. Eta guain, oden badanean, lortu dugu, arategitan, izatea, arai Pireneikoak, izango den bere logo bat ez, logo gordi bat, eta oden, gaten da erostera, badaki seguro, araiura Pireneikoa dela. Kusten durek logure, badaki Pireneikoa dela. Oduen egunotan, gana hastean aiatu de bazkide guziei, karta bat, erdanez hori lortu dugule, baina bihaute berek bete sinatu eta behaz bidali aspinara, ez? Hori da, azkenean pausu bat gehiago da, kalitateari lotua ere, eta sagardotegietan badakigu txuleta parreian egiten dela, eta normalean jendeari txuletori ongi dastatzeko eta xamurra eta ona goteko gutxiina behar izaten da, ez? Bai, txuletak jende bada gustu ziteke, batzu nahi dute gehiago egina, bezatu gutia, baina txuleta jastatzeko biadu gutxi egina. Baina, alaberien biadu izen aragi bat, grasa behiareko izen daien o hilarek grasa hundi, ez? Grasa mazken maten dio xamurtasune eta gustu ere bai ez, aragi ez. Aragi espada ingrasatue, gero atazan nahiko zaila. Itxura igua izango du, baina gero zentzaiaten grasa behar du. Grasa azkean galtzea da ez, baina gustu ematen dion aragiei grasa da. Ez dakigu beste Nafarrotik kanpo ere beste sagardotegietan nungo txuleta ematen duten, baina garbi dago Jesus Angelek aposto egin zuen hasieratik. Nafarroako txuleta ematea, eta hori ere estimatzen da, ez? Azkenean zu leku batera torten zera jatea, sagardot badakizu ekologikoa dela, bertako arraultzekin, bertako txuletarekin, eta desbardina da, ez? Ikusten duzu bat datorrela inguru geroarekin, bat datorrela zoraldearekin, eta gustuarago dago norbera bazkaltzen o da faltzen, ez? Hombre, baizu garantia bat ez, unetel duena afaltzera, bazkaltzera, badakizu, azkean, adoltzea hemengoa dira, ekologikoak ingurumena mantendue, aragi ere Nafarroakoa da, azkean hemengo aragi ateizu, ez duzu jaten kanpotik duen aragi bat, Alemanitik o Dinamarkatiko, eta badakizu, baizura garantia bat ez, azkenean, garantia eta itizu lagunduro bai, hemengo ingurumena idukitzeko daun bezala ez, dene maite dugu todit, zepolite den, eta azkenean hau zaintzeko badu bere gastuek eta azkenean baiti behar mantendu. Eta, baina dakizu, hemengo aragi dela, eta hemengo nekazarina, azkenean gauzbetu hona da, ez? Sagardotegiko menua, jatetxeetara joaten galekan, beti ere aukeran izaten duzu, edo zen gauza, baina sagardotea da leku bat, jendea etortzen dela, eta gustora badaki menu hori, gustora jaten duna, ez? Arrakasta handia izaten duen gauza da, ez? Sagardotegi bat tozen da, badakizu zer duzun jateko, lemizko duze, eta tozen zara gustora, girua, eta aragi eta adoltzia eta denak sagardoa hona bada, eta azkenean hemengoa, biatu jokatu hemengoa gauzekin, azkenean gatemara kanpora hemengoak akitiko die, eta gero ez du bueltik. Behin akitzen badie ja urezte itzuliko. Eta saiatu da mantentzera ez. Eta apostu eta hona da, holako tokiek apostu itea hemengo produktu egin ez. Beti ere baztaren sagarrondoak beti izan du dire, badakigu ere Gamixarrean lan handiari direla egiten bertako barietatekin eta bertako kultura mantentzen. Eta hori da ez, azkenean leheno ia edozein baserritan etxeko sagardoa egiten zena, hori bai poiki galtzen ari da ez. Bai, leheno egiten zen, leheno ohitura zen iteko piter da ez, izan zen piter da, eta sagardoen iduritzukoa.
eta sagondo bazien toki guztietan. Gero gantzen pixke galduz, ez galdu, utzide, entre jendeak ez dakik ongi podatzen, eta azkenan utzi die. Eta berdiz, jendea ide, berdiz jazten ez, nola sagondak, nola gereziek dena ondatu zin ere bai, jendea ide berdiz patzen ez, eta gauze, polite da berdiz bueltatzia ez. Eta, bukatzen joateko Jokin, zuek Nafarroko aretze elkartean, bokala edo juntako kidea zara, hor ere, instanten berriz ere aldaketak galdu dire. Bai, aurten tokatzen da bi aldaketa, martxoan da, ja lenguain emizionen bilera, eta eguna jadegin nuen martxoain hogeia, nik uste den ozileria, eta egunotan aldaketa, eta betiko kontuek eta galderak eta gauzek, eta hori izango da. Eta eskusko du, berdiz hartatzen dien beze bi gazte, o berdiz itzeko bodokatzen. Bakidu, deneke astiz guti gaudela, baina, biada segitu. Eta, jendeari pixko bat gogoratu, Sagardotian, Larraldean, bazkaltzen ari delikan, txuleta eder bat jaten ari delikan, edo afaltzen, oroitu adile ere, bertan baztanen Elizondo niten feria, hazin da feri Pirineikoaz, eta ikusteko ez, bertan zer nolako hazin da, gizentzen den, hazin da aurrera eramaten den, eta, horre badela ez, disfrutatzea bertako produktutaz, olako Sagardotegian. Jokin, zuk ere disfrutatu ezazula, txotx denboraldiaz, eta garrantzitsuena jarrai dezazula ez, egunero Pirineika arrazarekin, Pirineika arraza indartzen, eta kalitatezko produktuak ekoizten. Eskerrik asko Jokin. Bai, mi esker zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Sagardotegiko menuarekin bukatzeko, badakizue, zapore hon bat usteko, gasna hon bat behar izaten da ere Sagardotegian, eta nire ondoan Ramon Agirre dut, bera utxitxia gasnategiko nagusia, eta Ramon, bazu ere, bizi osoa gasna egiten ez? Azkenengo 30 urtetan, hemen ari gara gasna egiten. Hori da, Jesus Angelek aipatu du ez, hasieratik apostu egin zuen berak, nahi zuela bere Sagardotegian bertako gasna, baztango gasna, eta asmentatik zuen mentzabiltza ez? Hasi ginen 80ean, da Jesus Angela izan bizpairu urte mantxoago, eta hasi ginen elkarrekin lanean. Hori da ez, beti ere esaten da, gasna eta ardoa aski gustora aten dela, baina Sagardokin ere sartzen da Sagardoa ona, eta gasna ere gustora jaten da ez, ardi gasna hon bat behar da Sagardotegian ez? Gauza proposa da Sagardoakin, ez du bat ere gustokoa. Ardoa bezain gustokoa. Hori da, txuleta gustora jaten da ere, baina askotan pixkot menuari rematea gasnak ematen dio, eta gasna zarrak ere zapore ona du eta proposa. Ardi gasna bazkari bat akitzeko aproposena nik uste da hoxe dela. Zuen kasuan, beti ere urtero gasna egiten duzu denboraldian, aldaketa handia izaten da gasna batetik bestera, adibidez Otsaiako gasna bat, edo denboraldi bukareko gasna bat, edo danak antzekoak izaten dire Sagardotian. Saiatzen gara berdintxuak ateratzen. Igual neguko gasna pixkete fuertexoak ateratzen da, baina nik uste saiatzen garela albezain berdintxuak ateratzen. Eta, izatekin baztango gasna bera eta Sagardotia baztanen, jendeak aipatzen du ez, gustura etortzen da, kanpotik heldu direna batipat, asko baloratzen dute ez, paraje hauetan olako Sagardotegi bat, eta baztango produktua daztatzea, danantzat albiste ona ez? Albiste ona da puntu hon bada, denontzako, detortzen denako eta guretzat ere bai. Zuek bestela utxitxia, Elizondo bertan baduzu zuen salmenta puntua, eta hor ere turista asko ibiltzen dire, ez? Beti ere sumatzen da hori ez? Beti izaten dire bizitariek, urain ez dira inbertzea, baina gero, aste zaindutik aintzin, mugitzen da poliki. Sagardotegietan gasna ematen dela, bukatzeko menua, jatetxetan ere ohitura bada baztanen dola bertako gasna eskaintzeko postretan ere edo?
Bai bada, gazna gero eta gehiago, ez beren dugu nahi nukeen bezala, baina bueno, bada kartetan gehienetan bertako gazna, ardi gazna. Oso ongi, Ramon, zuri esker ere menua biribiltzen da, Larraldea Sagardotegian, eta jarraitu orain arte bezala ez, haitz gazna ona egiten. Mila esker. Hau da, azteko sagardo berria. Txotx! Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta hemendikan Larraldea Sagardotegitik agur esaten zaituztegu, eskerrak eman zuen arretagatik eta ongi segi, beste bat arte. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.